Tentuz, baina ateratzen ari gara, azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ez ezik, jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak, osatzen gaituzten bestengana biltzeko joera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere albalitz hobera iristeko itxaropenez. Y nos guía una firme resolución. Nada importante debe quedar atrás, tampoco el euskera, de ninguna manera. Gurekin batera, egin dio euskarak pandemiari aurre, eta gurekin irten behar du garaile. Izan ere, aro berrian, gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egoera larriaren ondoren, harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekena. Zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio hildo eta sareak zenbaterainoko balioa erantzten dion komunikazioa gure zein nahi jarduerari. Orain, jakiteaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakoneraino barneratu dugu komunikazioaren harremanaren funtsezkotasuna. Hori da, aro berriaren ezaugarri nagusietarako bat. Eta hori, bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan. Ere, naturaltasun osoz, dagokion tokia hartzea. Eraginkorki, tinko. Euskara, Euskal Hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, ikatek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio, komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da, alor horretan ere Euskal Hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana. Besteak beste, erabilerarekin zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantzia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da erakunden publikok eskani behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik. Ekimen eta langidetza publiko pribatuaren eskutik egiten badugu, erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Ezin dizkiogulako euskarari ukatu. Gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion. Eremu horiek. Eta hor, aurrera egiteko, hiztunen konpromisoa ez ezik, ezinbestekoa izango da instituzioak egin behar dugun alegina. Bitartekoak jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Y es, por supuesto, preciso seguir avanzando en todas ellas, con perseverancia, con arreglo a criterios de innovación permanente y desde el compromiso de todas y todos. Sí, baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eranztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera. Eguneroko, harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kirol, eremuetara igoretzean hori beta baita, hain zuzen ere euskaraz bizitzearen esan nahietako bat. Gai garela argiro erakusten ari garelako adibidez hezkuntzaren munduan, edabidenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administraritzarenean eta beste hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari garela euskal hiztunen eskubideen
gauzapen errealean. Euskararen bizi indarra dugu jokoan. Eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan. Oso bereziki gazteengan, euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte, bestalde, berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokienez. Eta askotariko antolakuntzarako joera dute. Klubak, federazioak, elkarteak, taldeak. Nekez baliatuko genuke esparru egokiagori gazteengana iristeko. Euskararen erabilera ez formalari berebiziko bulkada emateko. Partaide gazte zain gazteengana euskararantz urrats eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra beraz, eraginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan, berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara bidelagun ez ezik lanabes eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu. Gure gizartea gogotsu. Gure herria erabakia hartuta. Abia gaitezen.